Mikel Iturria, 28 urte, Urnietakoa. Nik uste laguna tipo lasai bat dozela ikusten dutela eta, hasieran pixkat igual isila, lotxatia, baina behin askatzen nahi zenean, tipo normal bat. Gaztetan eskolan, pixkat nahiko erreztasuna dukan nota honak ateratzeko eta, pixkat urteekin alfer puntu hori hartu nuen eta, pixkat alferra esango nuke. Bizikletan ibiltzeko garaian ez daukat, mendate favoritorik edo, baina, bai gustatzen zaitela igual Nafarra aldea jutea, karretera lasaiagoak dira, trafiko gutxiokin eta bai nahiz eta urtean zehar beti ez dagoen aukera juteko igual eguraldiengatik, bai udara aldea gustatzen zaitela gehiago Nafarra aldea jutea. Garaipenari buruz desintetan, jende asko gogoratzen dira egun hori eta oroitzapen politia.